Kaixo, Sara Zuzaia naiz, eta hemenago Gazteako jakitunetan, eta hauxe da nire abesti berria, Karaban. Nor, sentitu da bakarrik. Bueno, hori da bi aldiz esaten dudan esaldia, eta pixka bat deskribatzen du kanta nondik nora doan, ez? Hitz egiten dut nostalgia kutsu batekin bakardadeari buruz, eta kanta orokorrean dijoa gure bizitzan zegoen jende horretaz eta orain desagertu den jendea, edo ikusten ditugun pertsona horiek baina ez ezaguna diren gure bizitzan. Eta horregatik da esaldi hori. Ze bost urte pasa genituen, batak bestea beste non zaude orain. Bueno, basikamente berriz dijoa nostalgia horretara, eta hitz egiten dut kasu honetan pertsona bat nire bizitzan egon zana 5 urtetan, nire erdia zen. 5 urte egon ginen bata bestea zaintzen, eta orain nire bizitzan ez dago pertsona hori ezakin duen da bilen. Eta pixkat refleksio bada ez nola hainbesteko denbora inbertitzen dugun pertsona batetan eta beste pertsona gurean, eta momentu batetik bestera nola ez dagoen ez. Eta bai da baita ere pixkat refleksio positibo bat nola pertsona bakoitzak ekartzen dugun ikaspen bat gure bizitzara, eta pasatzen den guzti hori baita ere positiboa dela ez, erabatean. Ies egin dut, ta ikusi dut, nerekin zatozen edo ez zatozen, babestu nuen denbora, eta bere ingurukoek eskatzeari utzi zioten. Pixkat azaltzen du nola askotan behar dagoen perspektiba bat jakiteko nor dagoen gure bizitzan eta nola dagoen gure bizitzan. Eta momentu batzutan nik pertsonalki behar dudana da ihes egin pertsonengandik ikusteko ea nor dagoen ere bizitzan eta norrez. Eta izaten da momentu bat pixkat onaino nagoenean ezin dudanean pertsonari ezer eman, eta behar dudanean bestak ni zaintzea. Eta momentu horiek izaten dira nahiko klabeak nire bizitzan ikusteko nor dan eta nor ezan nire bizitzako lagun. Eta era berean, baita ere, azkeneko zati hori denbora babestearen pixka bat, denbora babesteak nola dan pixkat arriskutsua, ze orain individualismo guzti hontan eta hain enfokatuta gauden gure bizitzan ez, eta egin behar dugun guzti horretan, askotan azten zaigu nola gauza politena den denbora oparitzea maite dugun jende horri, eta gertatzen da noizbehinka gehiago enfokatzen zarenean zure mobidetan, pues ez daukazula denborarik jendea maitatzeko eta behar duen denbora hori emateko. Eta ja, azkena, hau da pixka bat como korillo ez, dana batera besteko esaldi bat, eta da Joan ta etorriek nekatzen haute, joan ta etorri nun zaude maite, joan ta etorriek nekatzen haute, joan ta etorri nun zaude maite. Joan ta etorri da nire lagun bat, eta izan da pertsona horietakoa duela urte asko ezagutu nituena, eta denbora pasadena arren eta asko ikusi ez garen arren, beti egonda erlazio berdina eta errespetu berdina. Eta horrelako pertsonak badaude gutxi batzuk joan ta etorri gutxi dituztenak. Naiz eta asko ez ikusi, naiz eta asko ez egon, ez gara exigitzen denbora guztian batera egotea, edo ez gara exigitzen modu toksiko batean. Eta horrela mantentzen diren erlazio gutxi batzuk asko baloratzen ditut. Eta ez hainbeste oso ondo ezakizunak ze puntutan dauden, ez? Erlazio horiek non ikusten duzun pertsona bat eta ezberdin dagoen, ezakizu ze pasatzen den. Eta joan da etorri, joan, zuretzat, kanta. Hauxe izan da dana, hau da Karabanen letra esan nahia, eta entzun nahi badezue eta ikusi nahi badezue, joan YouTubera, bideoklip oso polit bat eta berezi bat egin dugu, eta Spotifyen, pues a darle caña, porque hori entzun behar da, así que mila esker. Zure musika